Ongi etorri berriro gure kanalera, gaur Ander Okamika Burgos BH taldeko txerrendulariarekin elkarrizketa izango dugu. Ander bizkaitarra, lekitarra da, eta aurten debuta egin du profesionaletan. Baina eske iaz debutatu zuen txerrendularitzan, gutxienez lehiaketa txerrendularitzan. Ander pandemia baino lehen triatleta zen, oraindik ere bada, eta gauza oso onak lortutakoa da, Espainiako txapelduna erdi distantzean eta hainbat karrera irabazita. Iaz, pandemiaren ondorioen artean triatloien galera egon zen, iaz zen karrera erik egin, ez Euskal Herrian, ez estatu osoan. Eta horrek eragin zuen triatleta batzuk txerrendularitza probatzea. Gogoratu, Javier Romo, Espainiako txapelduna izan zena sub-23etan, eta orain Astana taldean dagoela. Anderrek bide berdina hartu zuen, iaz Netjar taldearekin Valentziako eta Alicanteko itzuletan oso emaitza onak lortuta gero, Burgos BHek erabaki du aukera bat ematea profesionaletan. Ander, ongi etorri, zer moduz joan da zure lehenengo lasterketa profesionaletan, hot barren? Bai, azkanian pasan astean heldu zen debutatzeko momentu hori. Hasikera baten Mallorcan hartu binean parte, atzeratu egin zen. Gero Valentzian zan asmoa debutatzeko, baina Valentzia ere atzeratu egin zen, bizitzen ari garen pandemia honen ondorioz. Da azkanian, pasan astean, azkan momentuko dei bat da gero, aukera urten jakon taldeari outbarren parte hartzeko, da bertan izan ginen. Da, azkanian izan zen, lasterketa bat planifika barik eukaguna gure egutegian. Baina, nahiz da sentsazio onenak ez izan lasterketan, orokorrian debuta oso positibotzat hartzen dut. Alde batetik, maila handiko lasterketa bat izan zalako, da gero bebai, ibilbide oso exigente bat auki genulako aurrian. Da hori dana kontutan hartuta, lasterketa hori batez be hori lehen nerbi horrek kentzeko, eta ja gitxinaka ikasten hasteko eta pelotoian murgiltzen hasteko eta konfiantzia hartzeko, oso ondo etorri dan lasterketa bat izan da. Debuta gogorra izan den arren, munduko honen artean ibiltzea tropelean zeuden Brambilla, Bolema, Ineos taldea, honenak zeuden zutartean, zer moduz izan da hola debutatzea? Bai, hori da, egiz esan, egiz esaten badugu hori debutatzeko, lasterketa saia izan zen, lehen esan duten modura, ibilbide exigente bat auki dugulako, da gero, nahiz da ez izan uelturreko lasterketa bat, azkanian ez dakit 12 edo 15 talde uelturregon zirian, ekipo asko beraien txerrendulari honenekin egon ziren irtera lerroan, eta oso azkar joan zen egunero, eta maila handiko lasterketa batean, debutatzeko aukera izan nuen, da hori, esperientzia hori bizitzeaz, da egunero gauza barriak ikasten joan da, positibotzat hartzen dut, pasan asteko debut hori profesionalekin. Profesionalen mundua bitzia da, ze espero zenun topatzea eta azkenean ze topatu duzu? Nire lehenengo lasterketa izanik, ni pertsonalki zalantza eta urduritasun puntu batzukin heldu nintzen lasterketara, kontutan hartuta txerrendularitzan nik amateur mailan ez ditudala egin lasterketa asko, eta hori batez pasan asteko lasterketan igarren nuena zen, hori lasterketako momentu askotan tentsio oso handia egoten dela, eta horrek desgaste handia suposatzen dabela, eta gero erritmo aldetik eta abiadura aldetik horrelako lasterketa baten ikusten da beste puntu bat dagoela amateur mailatik konparatuta. Kontatu dugu nola zu berez triatloitik zatozen eta iaz txerrendularitza probatu
eta oain profesionaletan zaude. Benetan progresio ona izan behar duzu txarrendularitzan, nahiz eta triatloian txerrenda egiten den, baina beste modu batera probatu zen duen afizionatutan, maila osuna eman da, zer ikusi du Burgos BHek zu hain azkar profesionaletara pasatzeko? Nik uste du, da taldeak bai uste du, lehen da bizi, apustu gogor bat da taldearen aldetik, eta ni aldetik bai, ze askan finean, kontutan auki behar dugu, txirrendularitza munduan oso gitxi bilina zela lehiaketan, entrenatzen betidanik, ze triatloiak egiten ditudala kontutan hartuta, bizitza dana daramat bizikletan ibiltzen, baina gero lehian desberdina da. Kontutan hartuta nire errendimendua eta ikusita orain arte ez ditudala egin apenas lasterketarik eta pasan urtean izan nuen errendimendua ikusita, taldeak uste du proiekzio bat egon aldela niregan, da hori izango litzateke, niregan ikusi dutena Burgos BH taldeak. Aurten eta aurrengo urteetan posible bada bizikletan bakarrik zentratuta eta oinarrezko gauzak ikasita errepideko txirrendularitzan, uste dugu proiekzio bat egon daitekela. Imaginatzen dut aldaketa nagusia dela triatloian kirol individuala bat dela eta orain txirrendularitza taldean eta talde estrategiarekin lehiatzen zeate. Nola da trantsizio hori? Hori da, eguneroko tasunean aldatzen da gauza bakarra da orain momentu honetan bizikletan nagoela zentratuta, bereziki, ze lehen egunero entrenatzen nuen, baina azkenean egun batzutan igeriketa, beste batzutan korrika, beste batzutan bizikleta, eta orain eguneko egun nago bizikletan zentratuta. Eta gero lasterketako estrategiari edo lasterketa nola begiratu dezakegun ikusita, azkenean triatloian bakarkako kirol bat da, nahiz eta gitxinaka badoazen taldekako lasterketa batzuk irtetzen, baina ia 90% gora bakarkako lasterketa dira. Eta, orain hori, zuk esan duzun bezala talde batera sartu naiz, talde estrategiak garrantzia oso handia dutenak. Eta egia esan, taldearekin oso gustora nago, ambiente oso dago, eta edozein momentutan nago prest, taldeari esku bat botatzen. Eta entrenatzerako garaian argi dago gain igeria eta korrika egitea ez diala beharrezkoak, baina baita ere triatloian txirrendularitza atala oso erresistentziarra da, fondoa da, azkenean ez dago erritmo aldaketaik eta hola, txirrendatxo profesionalean erritmo aldaketa pila daude edozein izkinen bat egon daiteke. Hori doitzera biden ze bide hartu dezun? Hori pasaden urtean amateur mailan parte hartzen hasi nintzenetik igarri nuen erritmo aldaketa horiek nahiko kostatzen zitzaizkidala. Eta ordutik hasi ginen gitxinaka potentzia maksimoko entrenamendu gehiago sartzen. Eta egia esan pasaden udatik momentu hontara arte asko hobetu dut. Oraindik asko dago hobetzeko, ze ikusi dugu pasaden asteko lasterketan oraindik erritmo puntu bat falta dela, baina nik uste dut lasterketa horiek erritmo puntu hori emango didatela, eta hori gitxinaka kategoria adaptatzen joatea espero dut. Ander, hitz egiten nahi geha gure elkarrizketa guztietan nola profesional kontinental mailako taldeak arazo handiak izaten nahi dira lasterketak topatzeko, oan Espainiako egutegia bertan bera geratu da, beste lasterketa asko
berez tokia izango luketenak haientzat World Tourrengatik okupatuta izaten ari dira, Burgos behatzerentzat berdina pasatzen ari da. Egia da, pasaren astean Hot Barren lehiatzea lortu zenutela azken momentuko zeagatik. Nola izaten ari da taldearentzat egutegi bat osatzea? Bai, hori da, orain urte hasikerako egutegi hori ia lasterketa guztia desagertu zaizkigu. Taldeak aparte hartu zuen Valentziako klasikan, gero ondoren Almerian egon zen, baina gero estatuko beste lasterketa guztiak bertan bera geratu dira edo atzeratu dira uda berrira. Eta orain otsaila eta martxoa, egia esan pasaden astean Frantzian egon ginen, Haut Barren, baina orain momentu honetan taldeak ez dauka egutegi zabalik. Martxoak amaieran klasikaren bat egiteko asmoa dago Frantzian, eta gero apiriletik aurrera badirudi egutegia martxan hasiko dela, eta lehen da bizi Miguel Indurain, gero Euskal Herriko itzulia, eta ordutik aurrera badirudi ekainera arte lasterketa asko egongo direla. Orduan helburua izango da apirilera forma on batean iristea, eta apiriletik ekainera aldiren lasterketa guztietan parte hartzea. Denboraldia hasiera hontan lasterketarik berezienea zuretzat seguro Euskal Herriko itzulia izan behar dula, gainera lekitxotik pasako dana, seguro hilabete baino gehiago falta danen berizkota dakazula, ez? Bai, hori da, dudarik gabe, ilusio handia egingo zidan lasterketa horretan egotea, segurazki gainera lekeituetik pasako delako ere. Eta momentu honetan horretarako gaude lanean, hemen Sierra Nevadan aurkitzen gara, 3 asterako etorri naiz, alturan kontzentrazioa egiteko. Gero ondoren, martxoak amaieran Frantzian klasikaren bat egiteko aukera badago, eta espero dut, bloke hau egin da gero, forma fisiko batekin, Euskal Herriko itzuliko, 8 horretan egotea taldearekin. Azkenen Ander, trantzizio hau egitea, txirrindularitzatik triatloira COVID-agatik eraginda, zaila izango zen zuretzat, txarren ari onena ateratzen, saiatzen ari aitzea. Trantzizio hau ez da epe motzeako, luzeako izango da, helburu luzeekin, luzera begirako helburuekin, baina zeintzuk dira prozesu horretan dituzun helburuk, ze lortu nahi duzu txirrindularitzan? Oso zaila da orain horrelako zerbait esatea, eta realistak izan da, hasteko Euskal Herriko itzuliko moduko lasterketa batean ikusita zer nolako maila dagoen, behintzat lasterketan gure taldea ikusiarazi egiten badugu, eta lehiakorrak bagara, eta iesaldietan eta sartzen bagara, guretzat nahiko valorazio positibo bat egiteko moduko lasterketa izango litzateke. Eta ondoren, helburuak, maila gutxiagoko lasterketa batzuetan, postu onak lortzea izango litzateke. Hori baina oraindik ez dakigu zehazki ze lasterketetan egongo garen, eta hori, bereziki World Tourreko lasterketetan taldea ikusaraztea izango zen helburua, eta gero maila gutxiagoko lasterketetan postu eta emaitza hobeak lortzea. Eta komentatzen ibilia, nola denbora gutxin afizionatutan lortu dezula lasterketak irabaztea, Espainiako txapelduna izatea arlojuaren kontra elite zuzi mailan, beraz, zure progresioa ikaragarria izaten ari da oso lasterketa gutxirekin. Progresio hori lineala balitz, mendik gutxira, Vuelta a Espainia edo lasterketa handiak irabazteko gaitasun aukiko zenuke, seguru una ez dela gola izango, baina progresio hori nola espero dezu eta non uste dezu zure topea aurkitu dezakezula? Egia esan, momentu honetan urteko sasoi honetarako txirrindularitzako bizikletako datuak kontutan izan da, inoiz baino hobeto nago.
helburua hori udaberrian aldenik eta hobetuen egotea izango da. Eta goia ez dakit, ez nintzen ausartuko esaten nun egongo litzatekeen. Azkenean inoiz ez naiz txirrendularitzan bakarrik zentratu, nire rendimendua txirrendularitzan beti izan da bai igerik eta bai korrika uztartuta. Orduan aurten, txirrendularitzan bakarrik zentratuta, espero duguna da neukan maila hori hobetzea eta goia ez nintzen ausartuko nun dagoen jartzen momentuz. Bale, Ander, eskerrik asko. Azkenekoz, eta zalentzat gustatuko litzaidake hola esaldi labur baten izango bazen zure txarrendulari definizioa, nola definitzen zean txarrenda gainen? Nik uste dut todoterreno bezala, azkenean niri ondo etortzen zaizkit, batez ere fondoko lasterketak eta erritmo alto bat eramaten direnak eta azkenean desgastearekin jendea erortzen doana. Orduan nik uste dut todoterreno bezala definituko nintzela, batetik nahiko polito igotzen ditudalako portuak eta gero terreno gora-boratxuruetan ere defenditzen naizela. Bale, eskerrik asko, Ander, eskerrik asko gurekin denbora hau hartzeagatik. Espero dugu hemendik gutxira Indurainen eta Euskal Herriko itzulian ikustea, progresioa jarraitzea eta pixkanaka izen bat hartzea profesionalen tropelean. Mila esker eta horren arte, eta zuentzat, ikusleontzat, eskerrik asko hor beste behin ere egoteagatik eta lasterketetan ikusiko gara. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko, placer bat izan da, zuekin hemen tartetxoa pasatzea.